txirrindulariak.comera aste honetan Euskal Herrian, Hego Euskal Herriko egutegia martxan jarriko da, bai afizionatu mailakoentzat, eta baita ere juniorrentzat, eta hasteko asteroko elkarrizketakin gatorkezuegu, baina gaurkoa ez da elkarrizketa ohikoa elkarrizketa, Zoom bitartez egindakoa duela 2 aste, Euskal Herriko itzulia aurkeztu zen Hondarribian, eta hori izan ginen Euskal Herriko itzuliaren ibilbide osoa ezagutzeko. Eta orain erabaki dugu denboraldia ja definitiboki hasi baino lehen momentu egokia dela prentsa agerraldi hau zuei erakusteko eta batez ere zuei erakusteko Euskal Herriko itzuliak zer menu izango duen, nondik nora joango da gure etxeko lasterketa sonatuena, eta batez ere entzuteko gutxi gorabehera ze txirrindulari izango dira, edo ze talde, ze gutxi gorabehera pista batzuk eman zituzten. Esan bezala, Hondarribian aurkeztu zen Euskal Herriko itzulia, bertako udaletxean, bertatik abiatuko baita Euskal Herriko itzulia apirilaren 4ean, erlojupeko batekin, eta bideo honetan aurkitu behar izango duzue Euskal Herriko itzuliaren informazio guztia. Aurten itzulia izango dira 9 kilometro egongo dira. Pasan urtean ziren 1 kilometro gutxiago. Eta aurten hasiko gara berriro errujeren kontra, pasan urtean bezala. Aurten izango dela laburra, izango da 7 kilometro eta erdi. Va a haber casi 1 kilómetro de pavés. Denbora ona egiten bada, ez da pasate ezerez, pero bueno, txarra egiten bada, ikusiko dugu, eduki behar da, tubularak igual aizea gutxiago, ez dakigu, pero bueno, eso es una cosa que tienen que ir viendo los equipos. Bigarren etapa izango da luzeena, 207 kilometro, izango da Leiza Bianara, eta hemen ikusten dela lehenengo kilometro izango dira gogorrak, eskapada egiteko izango da leku aproposa, hemen ikusten dugu Utsi, Madoz, eta gero Lizarraga bai izango da hortik, eta nik uste dut hemen egongo da 2 karrera. Talde bat, eskapada egiten bada, eta gero bai ezin da hanbeste denbora utzi, porque claro, ez da egongo, lehen egunean izan da errujeren kontra, eta denak egon dira más o menos denbora parean, osea que, hirugarren etapa izango da pasan urteekan, pero al revés, Laudia Murrio, hau etapa eduki dugu laguntza, nire lagun bat egon da nire laguntzen Cesar Zelaun, que daki errepideak nondik joan eta hori, eta hau etapa eduki dugu bere miga. Ja hemen nik uste dut eskapada izango da lehenengo hasieratik, eta nik uste dut igual alda ailega elmo gara, ya tekugu 2 etapa eginda, eta hori da erogarren etapa, nik uste dut, hemen beste aukera egongo dira. Eta, pero gero taldeak egon behar dira, ziur aurrean bai, porque karrak errepidea izango da estretxo, eta nik uste dut gora eta bera, dauz aldapa bai 20% repetxo batzuk, eta nik uste dut izango da gogorra, eta nik uste dut denak egongo dira ikusten hau etapa ikusteko. Eta hau etapa izango da, nik uste dut lehenengo partea izango da horreza, ikusten duzu zelan da lehenengo kilometroak, eta gero, ja llegaten gara, Bizkaiaren partean, igoko gara Bibero, gero emongo dugu vuelta Sopela, gero emongo dugu vuelta
jatatik, eta bueno, nik uste dago etapa, dago rompepiernas gogorra izango da, eta gero azken pasaten dugu Zamudiotik, eta gero dago aldapa bat Bibero. Pero bueno, hori Bibero nik uste dut hemen jandik eto jakingo, da igora bat berri bat. Bosgarren etapa izango da Egitema Parke Zamudio Maiabia, hau izango da bebai etapa bebai rompepiernas, azten gara bebai gogorra, porque bueno, azten gara Larrabetxutik, gero goa Morga, gero igotzen gara Jainko, gero hortik goaz, goraino goaz Gernikara aldean, gero goaz Urdaibai pasaten dugu, eta berriro ailegaten gara Maiaberia. Eta gero, bueno, emoten dugu, bueno, ikusten dela, pues bueno, queda oso gorra izango dela, bueno, largo ciclista, como quien dice, es una de rompepiernas. Ya estamos ya en la quinta etapa, ya jende, bueno, a ver zer denbora egiten daue, badekugu daue eguzkia o daue euria eta hotxe, bueno, izango da beste moduko karrera ikusten daula, porque bueno, karriek errepidak izango dira, bueno, gora eta bera, eta ez dago metro bat janua. Y bueno, por lo que podemos ver, pues hau izango da, helmuga deko apur bat gogorra izango da, porque da Maiabian, eta deko pues, casi 8 metro, eta bueno, hemen aldago igual egon diferentzia gehiago generaletik, eta beste gauza bat esango, bueno, hau deko uste dute casi 3.000 de metro de desnivel. Y bueno, azken etapa dena dakizu zen izango da, eta etapa reina zetan dela, da laburrena, 135 kilometro ekuko dau, eta bueno, badakizu pasan urtean badeko gogora, pues ze borroka egon zen Roglic eta Pogačar artean, eta bueno, aurten pasaten da berdina, eta bueno, ukiko dugu hemen buruan sartuta. Esan duguna, la etapa reina, casi 4.000 metro de desnivel de ukiko dau. 18 gorturrak, eta gero invitazioak, botatzen joango gara informazioa, baina, bueno, ez duzute urrutira joan bihar, zeuek ere enteratzeko. Guia etorri behar diren taldeak edo nahi dugun, etortzea nahi dugun taldeak gonbidatuta daude, eta, bueno, hondik erantzunik ez dugu jaso, baina beste 18, horretik esan dut hain tinko 18 horiek derrigortuta daudelako etortzea. Besteak dira gonbidapena jaso eta baietza edo ezetza eman da, bueno, baina nik uste dana gehienak behintzat desiatzen nago direla etortzeko, eta, bueno, hemen iaz bezala, 3, 4, 5 talde izango ditugu. Uste dut, bueno, aurten taldeak indartsu etorri behar dira, bueno, dauz etapa gogorrak eki behar duzu estrategia bebai egiteko, bueno, ingetean Zamudio Maiabia etapa, da etapa bat aldauzu jolastu, bueno, esaten dugu peoinak, mobitzen duzu txirrindulariak, eta, bueno, lehenengo partea izango da gogorra da gora eta bera, ez da metro bat llano, eta nik uste dut, eki behar duzu talde bat, eta gero mobidu bebai zure txirrindularek non sartzen dago, ezin zara egun guztian atxetik ritmo bat ipinita, eta gero bazoaz gogorretzen etapi, eta nik uste dut, porque igual ezin duzu ailegaten helmugarak korredore bat, eta gero, ikusi pasan urtean ze pasa zuen azken etapan, Pogačar eta Roglic artean. Osea, galdu zen metro bat borla berantza Pogačar eta Roglic apur bat aurrera, eta Manuti liderra izan dela, ez dakize, itxaroten ez dakize, eta galdu zen 1 metro, eta ikusi ze pasa zuen, eta bueno, nik uste dut aurten alda pasa berdina, eta bueno, nik uste dut talde bat burua indartsu behar duzu hori seguro, pero gero talde bai indartsu bai ekarri behar duzu itxuriri.
Bueno, Roberto beste urte betez itzulia eta beste urte betez apostua erlojupekoa lehenengo egunen jartzeko eta gero itzuli osoa erlojupekoan denbora galdu duten txerrendulariak kontran ibiltzeko eta denbora berreskuratzeko apostu garbia formatu honengatik, ez? Bueno, uste dute urtean eta pasan urtean izan da berdina, eta bueno, urrengo urtean ikusiko dugu ze egiten duena. Bueno, beti izaten duena, lehen esan duena. Da formula berria bat, nik uste dute ona dela, porque zu esan duzunala, batzuk galtzen dauden denbora lehenengo egunean, o deko galtzen da erlujaren kontra apur bat segundat, eta gero deko aste osoa bere favorez aldatzea, pero bueno, hori ikusiko dugu, normalean betik ikusten daula. Irabazten dago itzulia bat, izan behar da komple esto. Nik esaten da, todo terreno. Erlujara ondo ibili, gora ondo bebai, egona adi, eta aurten uste dut izango da berdina. Eta nik uste dut aurten, nik uste dut Peio eta Izagirre, Jon Izagirre maila honan dauzen moten, eta bera aurten dauzo hor aurrean ikuste dugu, eta Aranburu bebai ikusi dugu pasan urtean esan irauze zuen sextaun, eta nik uste dut Euskalde txirrundeak egongo da, eta etorri behar dira bebai atxetik gazteak, eta sorpresa bat ikusten badugu, eta aurrean dagoela. Azken urteetan itzuliaren 3 formatu ikusi ditugu erlojupekoari begira. Hasieran, lehenengo egunen, erdian eta 2008an egin zen itzulian amaieran, egin zen arren, aldatzea. Zuri zeinek komentitzen dizu gehien? Nire uste dut, ni aposta bada lehenengoak. Lehenengo egunean, zu esan duzuna lehen hau. Gero dekuzu ezin duzu esan, eske gauz itxaroten azken etapea keninaz indartxoen eta irabaziko dute erlojuaren kontra, eta nik uste dut lehenengo etapan ikusten dauze zelan dauze forman, eta gero alduzu jolastu taldeagaz, estrategia moduan, eta nik uste dut, esan dagoena, ekarri behar duzu ona bat, baina taldea osoa sendoa ekarri behar duzu, gogorra da itzulia eta enboskade aldau egon hemen ibilbidean. Julian Eraso, itzuliako eta OZ-tako presidentea, aurten albiste txarra, iaz espero genuna ezalako gertatuko, ez degulako guztiz normala izango den itzuli bat izango, alere lan indezue albezain itzulik hobena izango, ez? Bai, guk menua prestatuta daukagu. Gero, pena bat da, oraindikan hola egotea. COVID asuntuak inda, hain zalantza handiak egotea. Gauzak onera dijoaztela esaten dute, baina guk neurri guztiak hartu behar ditugu eta gaur egun oendikan derrigortuta gaude COVID protokoloa guztira bete beharko dela esaten. Eta, bat-ematek, gehien bat, COVID berak, juten baldima da, igual ateak libre lago ditu, baina zalantza dauzenik. Duela 2 urtetik ona horrekin hori pentsatzen gaude, eta ez da tokatzen, da, momentuz behintzat, COVID kontrako historia guztiak bete beharko dira. Gaur Muntien itzulia aurkeztu duzue, nesken itzulia ere maiatzen egitekoa da, baina bakarrik maiatzeko datak dakizkigu, oraindik ere ez dakigu informazio gehiagorikan. Zozera aurreratua dezakezu nesken itzuliai buruz? Momentuz ez datak, eta oraindik 3 hilabete falta dira, eta haiek ere ikusiko ditugu gauza nola joaten diran, mendiken ordura, eta espero dezagun gauzak han ere, nesken munduan ere, ondo ateatzea eta beste espektakulo bat ematea San Isidro inguruan, maiatzaren erdia.